Kaixo, eguerdion, Jone Markaida naiz, Mungiko Lekonagosotegiko arduraduna. Eta gaur, gure Antontxu famatuak egingo ditugu. Antontxuak orain dela 10 urte, nire aitaren azken asmakizuna izen zean. Bonboi antzerako bat da, eta zer ez dago egina, girlatxe pralinearekin barrutik. Antontxuen izena berezitasun bat dauka, justo San Antontxu egunan egiten ditugu eta saltzen ditugu, eta jendeak pentsaten dugu Antontxu izena dela egun horregaitik. Eta bai alduela zerbait ikusi egun horrekin, baina ere bai da nire aitonak amonarekin azarratzen zenean beti esaten zuen, ai, Antontxu, Antontxu, Antontxu. Eta orduan, aitak sortu zuenean bonboi hori, familiarekin berba egiten, izeko batek esan zuen, eta zergaitik ez dugu jartzen Antontxu. Egunagaitik eta amonagaitik. San Antontxu eguna Mungian egun oso famatua da eta mungitar guztiei gustatzen zaigu pilo bat. Plazan egiten da feria bat oso handia, odoloste eta txorizoen txapelketa. Animaliak ere bai daude, guk ere bai jartzen dugu txosna bat, txikia, eta egiten ditugu ere bai San Antono pilak. Aletik baserritarrez jantzita goaz eta egun oso polita da. Esango nuke urtarrilean Bizkaian egiten den jairik ezagunena aldela izan. Hemen ikusten dituzue Antontxuak bukatuta, baina nahi baduzue obradorera goaz eta errezeta ikusten dugu. Gure Antontxuak prestatzeko errezeta lehenik eta bain egin behar dugu girlatxea. Girlatxea egiteko daukagu azukrea, karamelo bat egiteko, almendrarekin. Eta barrutik pralinea daukate. Pralinea egiteko berdin, almendra, azukrearekin. Orain girlatxearekin hasiko gara. Lehenik eta behin azukrea botatzen dugu karamelo bat egiteko. San Antontxu egunean ere bai errezeta bat daukagu dela San Anton opila. Roskoa baino apur bat gozoagoa da eta daukana gero da mazapan apur bat eta fruta eskartza gainetik. Hori ere bai aitak asmatutakoa da. Gure girlatxea daukagu hemen eta molde hauetan botatuko dugu, hotzitu egiteko. Ordu bat igarota, gutxi gora bera, ostu egin da gure girlatxea. Aterako ditugu, hemen daukagu ja pralinea prestatuta eta beteko ditugu pralinearekin. Eta orain, girlatxe edun tapatxoa jarriko dit. Eta hauek dira gure Antontxuak. Eta gure Antontxuen errezeta ikusita ostean, bakarrik geratzen da probatzea. Espero dut gustatzea zeueri ere bai. Agur!